Aurten Gipuzkoen kauterrek 10 urte betetzen ditu, eta baditugu datu esanguratsu batzuk. Aurtengoan izen ematea iriki eta 34 segundutan, eserreku guztiak bete ziren, 34 segundutan. Eta lehendabiziko aurten 10 gigabiteko abiaduraz gozatuko dute parte hartzaileek. Ospatzeko datua ditugu eta ondorioz Gipuzkoako Foru Aldundiak aurten ere ekitaldia babestu eta diru laguntza handiagotzea erabaki du. Alde batetik guk Gipuzkoako Foru Aldundin bultzatu eta indartzen ari garen gaiak lantzen dituztelako aurtengo hitzaldi eta tailerretan. Industri 4.0, zibersegurtasuna, teknologia berriak, guretzako hoiek dira Gipuzkoako etorkizuneko oinarriak, hoiek lantzen ari gera, indartu egin nahi ditugu eta horregatik ba eskerrak berriro ere. Eta beste alde batetik, aldundiak komunikaziori, internet konexioari eman nahi dion garrantzia nabarmendu nahiko nuke. Helburu legealdi hontako helburua dugu, internet eta fibra guztia lurralde guztira banatzea. Eta lurralde guztia esaten dudanean herri txikiak barne. Fibra eskura jarri nahi dugu, herri txikien eskura jarri nahi dugu, eta gurentzako hori oso helburu importantea da. Euskal Herri osoko naiz kanpoko herritarrak parte hartzen duten kaunterrean, ez? Guk herrian, baita ere izaten dugu helburu bezala tolosarrak ekimen honetara inguratzea, eta horregatikan lanketa berezi bat egiten da herriko eragileekin. Beste urtetan ohikoa izan den bezala, Tolosaldeako goimailako lanbide heziketako institutuak Gipuzkoa enkaunterren antolakuntzan parte hartzen dute. Urtero indartuz doan Open gunearen aldeko apustu sendoa egin nahi izan du da, eta horregatik antolatu dira publiko eta gai ezberdinei loturiko ikastaro eta hitzaldiak, ez? Aipatu nahi dut bereziki biziki eskerrak eman nahi dizkiotelako Tolosako Laskorain ikastolari, ez? Ikastolan bertan eremu bat habilitatu dalako bertako parte hartzaileak deskansatzeko eremu bat izan dezaten. Helburua argi dago Euskaltel Fundazioan komunikazioaren eta informazioaren gizarte globalera sartzeko herritar guztien aukerak garatzea eta handitzea. Hori egiteko moduetako bat, pentsatu dugu edo asmatu zan, jakingo duzuen bezala partiak eta topaketa informatikoak antolatzea da. Aurtengo Gipuzkoan konterra, 400 ordenadore izango ditu, 600 pertsona partian bertan, eta uste dugu opengunean beste 1000 pertsona edo egotea. Azkenean, zer da bilatzen dana, 10 gigabitek jartzen ditugunen. Bilatzen duguna da esperientzia, hau da, erabiltzaileak ordenadorea pizten donen eta hasten danen bere interneteko esperientzia aurreikusten 10 gigabitek bermatzen dute zuk zure ordenadorean dakasun prozesamendu indarrarekin eta txartelarekin lortzea etorkizuneko dituzun aurreikustea, ez zer dan abiadura hori.